Eta txaldeon guzieri guailotzen bazirezte, gamezela horre matezela egin izango gira, ratxeko 7 arte eta 6 egitan berritzere julen gerezi. Gure irratiak aurten 40 urte beteko ditu. 1981 abenduaren 24ean entzungai izan zen haien lehen saioa. Baita aldu den ostiralean, ziburuko ezak antolatzen du. Familia handi baten zatitxo bat da gure irratia. Hori bai, kide guztien artean zaharrena ere bada. Gure irratia zen lehena sortzen, 1981, Mitterrand pasazenean, ustaritzen, Baionan kokatua zen, orain ustaritzen gira, baina pixka bat Lapurdiko eremu gehientsuena hartzen du. Ondotik sortu zen Iruliko irratia, Irulegin, orain Donibane garazin dena, ondotik Siberoko Botza, ondotik Antxeta irratia Endaian, eta orain berriki Amikuzeko irratia Donapaleon, eta denek, 5 irratioiek sortzen dugu, edo osatzen dugu Euskal Irratiak sarea, eta pixka bat, eranezak Ipar Euskal Herriko edabide gisari gira, bakoitza bere lekuan, baina elkarlan handi bat egiten. Duela 40 urte hainbat helburu zituzten burutan gure irratia sortzerakoan. Gaur egun oraindik ideia horietako batzuk mantentzen dira. Eta 40 urte bai, nork eranen zuen, herri proiektu bada, zinez hemengo jendeak sortu zuena, helburu desberdinekin, euskara bultzatzea, jendea informatzea, eta 40 urtetan zinez edabide bat bilakatu gira, zinezko edabide bat, eta zentzu hortan baditugu funtzioa hainitz egiteko, beti badugu 40 urte berantako tamalez eranezake euskara bultzatzeko beharra, eta baita ere edabide gisa ere aipatzen ginoen, herri proiektu bat baita, gu gira edabidearen jabe, eta lekuko edabide bat, nahi du erran, kontrapodere bat bezala egiten aldugula, ez da asko gertatzen, badakigu edabideak orain jende gutxi batzuek tiratzen dituztela ezkerta eskuin, hoien poderean direla, eta guk badugu santza hori, oraino, irrati librea gira, eta guk badugu hori aukeratzeko, ze gai nola jorratu. Urte hurren borobila ospatzeko, 40 urte euskarari ahotsa emanez lemapean egun berezia antolatu dute Uztaritzeko estudioetan. Haien ateak jendeari irekitzeaz gain gonbidatu bereziak izango dituzte bertan. Eginen dugu gure estudioan ate irekitzea, beraz, hemen gaude gure estudiotan, Uztaritzan, eta beraz, jendea gomitatuko dugu, onera sartzea, ikustean nun lan egiten dugun, gurekin egotea. Aldi berean, eginen dugu saio maratoi bat, arraten aldugu, goizeko 11etan hasiko gira, aratzeko 7 arte, eta hor izango dira eztabaidak, izango dira jokoak, izango dira kantariak, kontzertuak, zer nahi programazio zabala eginen dugu, eta gomitatuko dugu egun hortara, pixka bat, azken 40 urteetan gure irratiaren proiektuan hurbiletik edo urrunetik parte hartu duten jende guztiak gomitatuko ditugu, nahi du langile hoiak, baina administrarioiak, orduan sortzailetan zirenak, oraino bizi direnak, jende guzti hori pixka bat gure irratiaren familia handia gomitatu nahi dugu egun hortara. Abenduaren 11an beraz programazio berezia egongo da gure irratian. Baina zer gertatzen da egunerokotasunean? Goizean, goizeko 6etan hasten dugu berrietan, berriak baitugu antxu egunero, ez dakitzen bat berri sail egunean, baina 8-9 bat izango dira, eta gero badugu goizeko tarte bat, matinala deitzen duguna, hor aktualitatea jorratzen dugu, baina ez bakarrik, baita ere saio bereziak baditugu, adibidez musikari doazkion saioak, kirolari doazkion saioak, bertsolaritzari doazkion saioak, egorritan badugu magazinen bat gehiago kulturari doakiona, eta gero badugu irrati bakotxak ere tarteak baditugu, bere lekuko aktualitatea, zinez lekuko aktualitatea jorratzen duena, gure kasuan Lapurdiko aktualitatea da, eta gutxi gora bera, astelehenetik igandera, eta goizeko 6:30-tik 7-tara, 8-tara, hartzeko 8-tara, zerbait entzunen duzu irratian. Noski hori guztia aurrera eramateko lantalde sendo bat beharrezkoa da. Gure irratiaren kasuan azken hamarkadetan handitzen joan dena.
Nik ezagutut langile kopurua gutxi gora olakoa, baina badakit hasi zela 0 langilerekin, biztan dena, hastapenean, bakarrik laguntzailek saioak egiten, gero langile bat, eta emeki gure elkarte irrati hau handitzen joan da, profesionalizatzen joan da, langileak sartu dira emeki, eta bai, bada momentu bat orain 5, 6, 7 urteak etorri olako kopurua dugula, eta bai, hori izanen da, behar bada erronka ere helduen urteetan, atxikitzea langile kopuru hori, eta badakigu irrati elkarteetan ere zaila dena da dirua harrapatzea proiektua aintzinera emateko. Hori bai, langile kopurua ez da azken urteetan antzeman duten aldaketa bakarra. Bertze komunikabide guztiek bezala, adibidez, haien edukiak sare sozialetara moldatu behar izan dituzte. Eta hurrengo hilabeteetan oraindik aldaketa are handiagoa jasango dute. Numerikora pasatzen ari da poliki, jantxeguak eginak dira. Gure irratian numerikora pasako da jadanik helduden urtetik goiti, helduen sartzetik goiti, jantxegur, helduen irailean edola izanen da. Eta beraz hori ere ikusi behar dugu, da plustan nola etorriko den, beharko dugu egokitu, tresneria berriarekin. Ari gira etengabe, baina beste Davide guziak bezala, pentsatzen dut, guk ere itzuli hori hartzen ari gira bai. Hogere blokatua izanen ziste, eta baita ere miagitzen aireportu... Aldatuko da irratia entzuteko manera, FMA beti gelituko da, baina tresna berriak beharko dira, pixka bat oraindik pixka bat telebistak egin zuen bezala, numerikora pasazelarik, ez da gauza bera izanen, baina beste aukera batzuk emanen ditu irratiaren dako, egia da tresneria beharko dela aldatu, guk ere inbertsioak egin beharko ditugu, baitugu jadanik, webguneak entzuten dira orain, telefonoetan, manera askoz, baina numerikoak gauzak pixka bat aldatuko ditu bai. Aldaketa horiei guztiei aurre egin ostean, etorkizunera begira hauxe izango da haien erronka nagusia. Ideia bakar bat arango nizuke, eta kasik dela duela 40 urteko ideia da segitzea. Eta hori da erronka hondiena, biztan dena moldatu uztarri guzia, baina proiektuak segitzea jadanik zaila da, zeren eguneroko borroka da, eta hemengo jendeak badaki, laguntzen gaituzte, bakotxak alduen bezala, eta erronka izango da, atxikitzea proiektua usutik, langileekin, gehiagorekin, gutxigorekin, gure altipiekin, baina proiektua zutik atxikitzea, eta beste 40 urtez irautea posible baldin bada, edo gehiago betiko, erranezake, hori da, etorkizuna hori da, gurea atxikitzea eta egukitzea heldu diren aro berriai. Zurita beltza, gustukoa edo nahi baldin moduzue, deidezazu telefono zenbaki.